Primeran, C1, 43 protesi neuromuskulu eskeletalak. Esti Blanco Elorrieta, ongietorri Baipasara. Esti duela 2 urte luze, ezagutu zintugun Baipasan, baina saio hori entzunez zuenarentzat gogoraraziko diogu. Zertan aritzen zara? Bueno, nik egiten dudana da, ikerketak egiten dutez, jakiteko garunek gure, hizkuntzak zelan prozesatzen dauzan. Gaur ordea, hizkuntza esan da, gutako edozeinek imaginatzen duen komunikazio modu ez jardun beharrean, protesiekin aritzeko garunak duen hizkuntza modua sarituko zara. Bai, horrela, bai. Esti, Baipasan ekainean kontatu ziguten teknaliatik, eskuko protesien erabiltzaileek egin al dituzten mugimendu eta ekintzak hobeto kontrolatzeko teknologia garatu zutela. Eta ikerketaren inguruan aritu ginen eukene imatzekin, baina ze hizkuntzatan aritzen dira garuna eta protesiak? Bueno, kontua da, oinarte norbaitek eskue edo besue edo hanka bat galtzen ebenien, oinarte jartzen dotzien olako plastiko moduzko protesi bat izaten zan, ezta? Eta izaten zan erabatera lekue beteteko, baina ez eban eukiten funtzionalidade askorik edo inungorik. Eta etzan egoten zentsaziorik edukitzeko itzaropenik behaz. Baina oin, saiatzen ari dizena ogarena da, sortzen protesi batzuk nun garunak aldauzen kontrola eta burmuinan zentsazioa egongo dan bebai protesi horrek zeusarri ikutzen deuenien. Eta protesi horrek deki izena neuromuskulu eskeletalak, ze batu iten dabez nervioak, giharrak eta eskeletoa edo azurrak. Eta zientzia fikzioaz ari garela dirudi, niri hori iruditzen zait. Kontatu ikuzu nola funtzionatzen du sistema horrek? Garai baten esku ezeuen lekuen, imagina eskue galdu dozula, ezta? Eta garai baten esku ezeuen lekuen juten dizen nerbietan, zure besoetan barna dauzen nerbietan, elektrodo batzuk ipintzen diz, eta elektrodo honek protesia eta besue batu iten dabez. Eta gero protesiak berak, zuri jartzen dotzuen plastikozko edo metalesko esku horrek prozesadore txiki bat deko barruen, eta nerbietatik datozen seinaliek dekodifikatu iten dauz inteligentzia artifiziala erabiltzen dauela. Eta horrela jakin izaten dauze mugimendu guredan izen. Zentzu baten, zure garunek bidaltzen dauz seinale elektrikoak nerbioietatik, nerbioiek entxufatuta dauz zure protesiari eta dekodifikadore horregaz, dekodifikatu iten dauz ze mugimendu gure dozuin eta agindu ematen dau protesi horrek mugimendu hori indaian. Esti, eta norabide bakarrean dabil, alegia, protesiarekin zerbait ukitzen badugu, nola dabil sistema? Kasu hortan, zuk erosunien zeuzer hartu edo ikutu, protesiaren antzamarretan lokalizatute dauz sensore batzuk kontaktu iten dabe, eta neurtu iten dabe zelako presiño egondan, eta zenbat ikutu duzun zeuzer. Zure eskuaren zelako azalerak ikutu dauen objektu bat. Eta hori jasotzen eta neurtu iten dabe, eta lehen esan duten nerbiotan dauden sensore horreri kontatzen dutze informazio hori, edo transmititzen dutze sentsazio hori, informazio hori eta horrek garunera erueten dau. Eta orduen garunean deko zure sentsazio edo informazio hau, zure garunak interpretatzen dau sentsazio bat izango bazen moduen, benetako sentsazio izango bazen moduen. Eta kontu da, guk pentsatzen dugule, kasu normalean, ahaztu protesiek, baina guk pentsatzen dugule, zuk zeusarri ikutzen dozunien, zuk sentsazioa dekozu eskuagaz ikutu dozula, eta sentsazioa eskuan bertan dekozu. Baina benetan sentsazioa eukiteko kapazidade hori ez dau eskuen garunien dau. Orduen zuk elektrizitatea bialtzen dozunien, zure garunan bardin irakurtzeko gaitasun edeko. Beraz, sentsazio hori garunak ulertzen du, ez gure azalak? Bai. Eta hori da, normalien ez dugu gauza hone buruz pentsaten, batez bizitza egunerokoan ez dekielako garrantzirik eukiten. Baina zuk zeusa sentitzen dozunien edo zer dala, norbaiteke kilima bat iten dotzunien eta zuk azalien hori nabaritzu dozunien, berez asuntu hori da, zure azaleko zelulek bidaltzen dabe garunea seinale elektriko bat, o impulso bat, eta garunak dekodifikatzen dauenean dekozu sentsazio hori. Eta protesiaren bidez, seinale elektriko berberak bidaltzen dira berez, eta burmuinak badeko kapazitatea eraberira interpretateko. Ze, erabatien garuneri ez dut benetan ardure seinale hori etorri dan sensore batetik, o etorri dan zure atzamarretik, o nondik etorri dan. Eurekitzen dauena da korronte patroi bat jaso, eta korronte patroi hori zer esan gure dauen sentsazioagaz mapeatu bierdan itzuli.
entzule batek badu galdera bat. Eta min hartuko du protesiak kolpe gogor bat hartuta? Berez, bai, euki halko leuke mina hartzeko kapazitatea, zuk ez badotzezu inongo mugarik ipinten. Baina posible izango zanera berien zuk programatzie protesi hori eukitzeko izango bazan limite bat moduen. Eta baldin bada imaginatu oso mugimenduarin bat, edo erabateko oso mugimendu gogor bat, kapatzeko eta esateko, bueno, seinale hau olako seinale bat baldin bada hau transmititu hori garunera.